benetan esaten dizut. Oso pozik nago, familia ongitu delako. Benetan? Bai, aita. Joel! Nik ere ez zaitut galdu nahi. Haze sorpresa. Nahiko. Venga, beste gutxi batzuk. Ez, nahikoa esan diat. Vale. Hemen dirua faltaduk. Utzi esplikatzen. Hauetako batzuk salduta lortu diat emandako dirua. Gainontzekoak saldutakoan emango diat gainerakoa. Perfektua duk. Ezin dia zinetxi ni aukeratu izana. Aldatu egin nahiko dei. Ulertaraz egintzidak zer den benetan norbaitekin maite minduta egotea. Korrotagarria zara. Etxaitut behar. Ez zaitut nire ondoan nahi. Etxe. Ez dut zugantik ezer espero. Ez espero zuk ere, nigatik. Geratu daiteke umea zurekin ordu batzuk ni bueltatu arte. Ez daukan non utzi, ez dut asko tardatuko. Azken aldian, kasu asko gertatu dira. Kasu? Ze kasu? Ume abandonatuak. Loteria tomata zaizu! Ai, mordio, kasi horrik! Teknikoa diotenez, eraikina erortzeko arrisku larrian dago. Zer esan nahi duzu? Denbora gutxi barru boga bota egingo dute. Imanol, es imposible. Leo, asko sentitzen dut. Baina txosten teknikoak argi uzten du. Eraikina arrisku larrian dago eta bota egin behar da. A ber, beste ikten bideren bat egongo da. Ez dakit behar bada konpondu daiteke. Bai, baina gehiegi kostako litzake. Ara, taberna balio du meino gehiago gastatu behar litzake. Eta sentitzen du, baina bizilagunen segurtasuna jokoan dago. Eraikin honek ez du sekula arazorik eman, okei? Okei, noizean ben pitzaduraren bat atera da, baina normala da. A ber, eraikin zara da eta egurezkoa da, ez lo normal. Bai, alaxe da. Baina aipatu dituzun pitzadura horiek ez dira batere normalak. Okei, zenbat dirutaz ari gera. Gehiegitaz. Erokeria bat horretaz saiatzea. Ara asko zobe duzu beste lokala bilatzea. Emanol, hori egingo banu, boga betirako desagertuko litzateke. Bueno, jarri zaiozu lokal berriari ere boga izena. Bueno, por favor, Hau da betiko boga, Imanol. Betikoa. Eta aralditar guztientzat hau da boga. Ba, orduan hobe duzu zure aurrezkiak beste negozio baterako gordetzea. Ba, Imanol. Hona etorri naiz, nire bizitza berre egitera. Beraz, ez dut hain erraz, amore emango. Edo zer gauza egiteko gai naiz, hau zutik mantentzeko, okei? Bueno, ba, egin behar dituzunak egiteko oso denbora gutxi daukazu. Bilete barru, etxea botatzen hasiko dira. Lehenagotik ez bada. ¿Zer? Bueno, esto es una pesadilla. Bueno, mesedez, ezin hori ezer esan, okei? Denbora pixka behar dut, neskei kontatzeko. Lasai hon, ez dut ezer esango. Eta Leo berriro dizut, sentitzen dut. Egunon, Lastana. Kafia nahi? Komisariatik deitu diate.
deklaratzera joateko. Taniak ezaltzuen basalaketak kendu. Ikerketak aurrera jarraitzen du itzura denez. Halaz niri ere dituko diote. Zer? Zer gertatzen da? Ertzainek deklaratzera dituko zaituzte. Deklaratzea zergatik. Taniak jarritako salaketagatik. Zaltzuen erretiratu. Hori esan zuen, baina Eta ze galdetuko didate. zerbait bote dakizun jakineko dute amonaren eriotzari buruz. Ama, nik ez zaituztet ezer ez akusatuko. Ez dut ezer esango zuen kaltetan. Ez duzu ezer txarri gertatzerik nahi. Hodeketanik deklaratzea joan bardinagu. Ez alunan erretiratu salaketa. Bai, kendu ninan. Berandu egi. Bestela ez gintunan egoera honetan egongo. Dena ire kulpagatik. Bizilagun batzuk kexatu egin dira. Uribarri ingurua esei dugu ondo zaintzen. Lapurreta saio batzuk egon dira eta beldurtuta daude, beraz, indartuko dugu gure presentzia bertan batez be gauetan, bai? Bueno, hoiz esan guztia, joan zaitezte. Eta esan kandidori nire bulegora pasatzeko, bai? Apa, Kaixo? Nirekin hitz egin nahi zenuen. Bai, bueno, lehenengo eta behin ongi etorri. Nahi zan beste denbora egon lanera etorri gabe, baina eskarrik asko. Porretan ondo egon izan espero dut. Bai, oso ondo nago. Lanera itzultzeko beharra sentitzen nuen. Jarri. Bueno, baina lasai hartu. Banketxean gertatu zenaren ostean... Hori pasatu zen. Bueno, eta zelan duztu niretzat, ze berri hemen. Ba, zaharra parri. Orduan esku hartan dituen ikerketekin jarrituko dut. Ez, egia esan Agirre dabil orain horretaz arduratzen. Ez didazu esan ba etzogora berririk. Kandido, denboraldi batez behar administratiboez arduratzea gura dut. Agiri mordoa dago eguneratzeko. Eta premiazkoa da, badakizu. Ez ipini upegi hori. Agente guztiak ipini gura ditut horretan. Txandaka ibiliko zarete, bai? Eta noiz arte ibiliko naiz lan horretan? Bueno, ez dakit, ikusiko dugu hori. Enaiz patruiatzera aterako? Ez, hobeto ez. Nekane, ni ondo nago? Kandido, egidazu kasu. Ondo etorreko zaizu hau. Deklaratzera? Bai, horregatik ditu izut. Ez dakiz egiten pasatzen. Baina, Taniak salaketak du eta ikertzen jarraitzen dute. Baina hori normala da? Ez dakit, baina ez zait bat ere gustatzen. Orain seme alaba kontan sartuta. Zure kulpagatik, egia esan zenielako. Berdin dituko ez zituzten deklaratzera. Okerragoa izango zen egia jakin gabe joan beharra. Baina esan duzu ulertzen. Egia jakingo ez balute, ezingo lukete gure kontra deklaratu? Eskerrak ez dagoen frogarik. Ea gaztek zer deklaratzen duten. Alaz naik esan dit, ez gaituela akusatuko. Eta hori? Ez dakit. Ez dit ez zer esan. Xok egoeran dago. Egingo dugu. Zorkatzen da. Seme alaba ditu dituzte deklaratzera. Tanik esan zuen, salaketak kendu. Bai, baina... Hauek ez daukate lotzarik. Eta herri guztiaren aurrean gainera. Aixo, ez izan kuskusero eta utzi jendea pakean. Badakizu, ondo egin du. Gehiegi iraundu tontomotzorrek beste zorgin horren ondoan.